lau ezkur hartzen badituzu, egiten alduzu ariketa hori, bai, ikastolan egin genuen bezala, ez? Hasi, eta ezakitzen, arbol bat dago, eta oparitu norbaiten. Baina 100 hartzen badituzu, hor asunto aldatzen daia. Eta dimensio horrek eramaten zaitu, bertze erabaki batzuk hartzera. 100 landare ateratzen bazaizkizu, niri ateratzen zaizkidan bezala, ze hostia dut honekin, paisai bat dut. Eta bai, hasieran bai, hortan bai pensatu nuen, ez? Paisaian interbenitzeko zerbait egitea. Denboraren kontzeptu hori nola hain elastikoa den, ez? Batzutan sensazioa dugu denbora egiten dela toa hostia, eta bertzetan pandemian adibidez egin zen mantxotu eta kamara geldoan bezala ibiltzen ginen, ez? Eta nik uste dut denei izan zela esperientzia kolektiboa, denbora gelditzaren esperientzia kolektiboa. Eta justu momentu horretan hasi ziren aritzak ateratzen. Baina, bai zen agitz metaforikoa, ez? Nuen denbora, landareak nola zitzen ziren ikusteko, nola egoteko landaretxo egit, ez dakit, eta normalen eguneroko bizien ez dugu kontemplaziorako denbora hori, ez? Eta hor bai. Eta, joan ziren enkajatzen gauzak, klak, eta baina horret nintzen joku bezala. Eta hasi nintzen argazkiak egiten, eta jaketa argazkiak egiten ditun, eta egunkaria irakurtzeko denbora nuen, igual aurrakin, ez dakit, igual semeakin, eta jarriko diogu izena aritzari, eta jiji, jaja, eta ez dakit, eta nahiz oroitzen egiaran nola izan zen lehenbizikoa, eta jarri nion, izen bat, eta gero bertze bat, eta gero bertze bat, eta gero jazen, gaur izen irakurriko du periodikoa, eta irakurtzen den bitartean pentsatuko du ze izen, eta igual zumeta, justo hiltzela bezperan, eta zumeta jarriko dugu arbol bateri, hausnarketa zen hori, zergatik personei jartzen diegu izena, eta guk landatu dugun arbolei ez. Dakizunean arbola bizitu behar dela 5 aldiz gehiago. Tripoli. Eta hau Satxa Jauregi. Lenin. Hori. Joan nintzen, lehenbiziko gauza egin nuena eta publiko egin nuen momentua izan zen udaletxera joan nintzenean, eta bira, baditut egun landaretxo aritz, eta onditzen ari zaizkit, hor ditut baratzean, eta ez dakit zer egin, landatzen alditut herri lurretan, eta erantzuna izan zen bai. Hartu mapa eta aukeratu toki bat. Torri nintzen etxera, mapa hartu nuen eta segituan joan nintzen mugara. Baina horrek suposatzen zuen ja bertze dimensio bat hartzea proiektuak. Zela mugaz gaindiko harreman bat, bertze herriak ere parte hartu behar zuen, eta elkartu ginen behin bazkari bat egiteko, tokia ikusteko, ez dakit zen, nik kontatzeko pixkoa zertzen proiektua, eta harreman hori ere sortzen, ez? Eta beraien artean, hasten dire aritzetaz eta tokiaz, baina gero solasten dire urak, suhiltzaileak, ez dakit zer, hazienda nola pasatzen, gauza uniz dituzte amankomunean, ez? Orduan, da, aitzaki bat ere haiek lantzeko beraien gaiak, eta orduan da bat handia eta bertze bat txikixegoa, baina orografiak ere eskatzen duelako. Eta borobila da ere, toki horrek hori eskatzen duelako pixka bat. Eta mugak gurutzatzen du erditik. Eta orduan borobilak egiten du, muga hartzen du erdi-erdian. Eta ni saiatzen naiz, nire buruari jartzen diote egin behar hori, ez? Muga gurutzatzearena, iruditzen zait pila bat irabazten dugula, edo pila galtzen dugu, ez badugu egiten. Ez gara konturatzen, ze palanka izaten alden muga. Muga da kristun palanka. Bonjour, on voulait qu'on fasse un sourire? Sticky, on est pour la photo. Tresna politiko bezala kristona, ongi erabilita. Eta batzutan igual ez gara konturatzen, eta ikusten dugu pareta bezala edo obstakuloa bezala, baina gurutzatzen duzunean muga, ikusten duzu zenbat gauza aldatzen diren asteko zure buruan. Eta zenbat gauzak hartzen duten zentzua, eta zenbat errealitatea nola etortzen zaizun parez pare.
Egiten dana da rekolekta bat, biltzen dut, eta gero laborategien ikusiko duzu, argazkiak egin hori, eta helburua da hori erabiltzea gero. Hori ere da gauza absurd hori, etorri eta begiratzea aritzak nola onditu diren, 2 astez, tira onditu, igual gehienez erostutxo batzuk ateri dire, baina hori da aritzen denbora, hori da aritzen erritmoa, eta zu egokitu behar zara erritmo hortara, eta balio du ere relatibizatzeko gure denbora, gure prisak, gure bizitzeko velozidade hori, eta gauza da orain erdian jartzen bazara ikusten duzula kriston bistak alde guztitara, baina hemendik 50 urtera igual egongo dira aritzak, eta orduan ja egongo zara toki, bistak aldatzen dira. Eta igual izango da gehiago barnera begiratzeko toki bat, eta ez kanpora begiratzeko. Hasi berria naiz honekin, ez da gauza bat, oraindik zaila da imaginatzea azken emaitza, baina ikusteko pixka nondi doan, erakutsiko dizu zerbait. Bildu ditugun, nik zantzuak deitzen diot, azkenin, autopsian horrengatik, han bildu ditugun objektu landare hauek fondo xuriaren kontra argazki egiten, pixka deskontestualizatu egiten dire eta atetzen da olako kontestutik atera. Denak elkarrekin paratzean egiten da olako jokoak, ez? Hau dire, aurten orain arte bildu dituden zantzuetako batzuk, edo lehen aipatu dizudan egiten alda, sailkapen bat, gaiaren arabera, loreak, edo kolorearen arabera, ez? Kolore nabarra duten objektuak. Izan harri, egur, eta horrekin konposizio desberdinak egin. Oraindik ez dut gehiegi hasten ari naiz honekin, baina gero materiala uniz dudanean, aukera ematen dit, irizpide desberdinen arabera sailkatzeko, ez? Hau izan zen pixkat autopsiaren erakusketa hori, atera zen argazki honetatik. Eta ni garai batean joaten nintzen haunitz, Nafarroako herri abandonatuetara. Berriki arte jendea bizitu den toki bat, baina azkeneko bizilagunak alde egin duenean, herri fantasma gisako bat bihurtzen da, eta toki bat, ez dakit, erakargarrian eretzat. Hor gauza da, urteetan joan naizela herri horietara, eta egin izan ditut argazkia, baina ez nuen lortzen deus. Egun batean hau egin nuen arte, ez? Sartu nintzen etxe horietako hondakin tartean sartu nintzen batera, eta leihotik egin nion argazki bat kanpoko paisaiari. Hor hartu nintzen zela azken aldian norbaitek ikusten zuela paisai hori leiho horretatik. Orduan zen modu batean forensearena egitea, ez? Pixka bat joan, ikusi nere begiz, eta egiaztatu paisai hau ja bazen, baina ja ez da gehiago izanen, ez? Orduan egin nuen ariketa izan zen maindire xuri batekin estali leiho hori, eta argazkia egin nik nire begiz ikusita gero, nik ikusi dut ze paisai dagoen horretzen, baina zuek ezin duzu ikusi. Ez da, autopsian gertatzen den bezala, ez? Ikusi azken aldiz hila, eta gero estali pixka bat alkez edo pudore keinu batekin. Eta niretzat ere izan zen pixka bat inflexio puntu bat, igual erakusketa hau, egon naiz urteetan pixka bat olako atzera begirako bat egiten, edo
gai hauek, ez, berrian ondonatuak, borda erdi eroriak, ez dakit zer, eta pixkat atzera begira. Eta behin autopsia egin eta gero nire buruan izan zen, hain pixkat jarriko naiz aurrera begira, ez? Eta kasualidadez, Aristiaren horrekin tokatu zen, dela proiektu bat, hurrengo 30 urtetarako edo 40 edo bizi naizen artean irauten alduen proiektu bat. Eta erranen nuke ez dakite gehiagik erraten, baina erranen nuke oain arte ni gehiago aritu naizela formari begira eta ez dakit, forma argia eta no seke. Eta orain igual gehiago denborari begiratzen dutela nire proiektuetan. Eta proiektu honek duen politena niretzat ere, da hori, nik ez dakit hemendik 10 urtera ze hariko naizen Aristian, sikira hariko naizen, baina hor baldin badago Aristia, azitzen segitzen badu, eta nik argazkilari bezala ere, pauso batzu gehiago ematen baditut, eta nire begirada aldatzen bada, ez dakit hemendik 10 urtera ze eginen duten proiektu horrekin. Eta hori da politena, ez pixka bat ez jakite nora joak izaren hori, baina nabaritzea mugitzen ari zarela eta pausoak ematen ari zarela pixka bat itxu-itxuan, baino antzinera.